Irakurtzeko konpromisoa hartu. Horretarako, ipuin edo liburuak ahalik eta hobekien prestatuko ditut Gure begien zerutan begiratu maitea amildegi ertzan entzuteko konpromisoa hartu du. Horretarako, ipuin edo liburuak Izarrura zure begi ipuin edo liburu ahalik eta hobeki Ez galdetu inoiz zer galdu hobekien prestatuko ditut irakurketa saioetan. Horretarako, ipuin edo liburuak ahalik eta hobekien prestatuko ditut. Ipuinak irakurtzen didanean Honek nire irakurri lagunei ipuinak liburuak irakurtzeko konpromisoa hartu du. Ez gara izan honena behar bada baina gure bizitza izan da Horretarako ipuin edo liburuak ahalik eta hobekien prestatuko ditut. erditu da Entzuteko konpromisoa hartuko dut. Ipuinak irakurtzen didanean entzuteko konpromisoa hartu dut. Liburuak irakurtzeko. Naizen honek nire irakurri lagunei ipuineko liburuak irakurtzeko. Ipuinak liburuak irakurtzeko entzuteko konpromisoa hartu dut. Irakurri lagunei ipuinak liburuak irakurtzeko konpromisoa hartu dut. Bidanean entzuteko konpromisoa hartu dut. Ipuinak liburuak irakurtzeko konpromisoa hartu dut. Horretarako, ipuinak irakurtzen didanean entzuteko lagunei ipuinak liburuak irakurtzeko konpromisoa hartu dut.